Eguerdion. Arrantzazuko amaren bederatzi honetan, gure ama bizitatu nahi izan duzuen guztioi ongi etorri beroa beraren partetik. Evangelioa bizi eta iragarri dugu aurtengo gaia. Lehenengo bi egunetan ikusi dugu zer esan nahi duen evangelioa bizitzeak. Bizikizun hori Jesusekin topo egitera biltzen da. Jesus da berri ona esaten genuen. Baina berri ona bizitzea eman zaigun hoi, ez zaigu eman geure esparru estuetan hartaz gozatzeko. Eman zaigu berri on hori gizartera eramateko. Horregatik esaten dugu gaur evangelioa bizi gaurko kulturan. Gure gizarteari zor diogu jainkoak eman digun doain askatzaile eta giza egile hau. Mariak erakutsiko digu gaur ere gauzak nola egin. Mariak berak bizigiruan bizi izan baitzuen berri ona. Haren moldez jokatu nahi dugu, bat eginik kanta dezagun, ekin dezaiogun gure otoitzaldiari, zutik jarri eta kantatuz. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Mundua bere berri honez bete nahi duen Jesus jauna, bego zuekin. Eta zure espirituarekin. Senideok, ospakizun honen hasieran, jo dezagun jaunaren errukitara eta aitor dezagun gure pekatua. Presta ditzagun gure bihotzak jaunaren gana jo eta errukia eskatuz. Jesus jauna, zuzaitu gure berri ona eta gure bizipoza. Erruki jauna, erruki jauna. Jesus jauna, zuk zeure berri honez barkatzen duzu gure pekatua. Erruki jauna, Kristo erruki. Kristo erruki. Jesus jauna, Mariaren eskutik eta moldez, gizartean berri ona ere bidali gaituzu.
erruki dakigula jainko guzti zaltsua, eta gure pekatua barkaturik, eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Aintza zeruetan jangoikoari. Aintza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Eta bakea lurrean haren gogoko gizonei, hainaundi eta eder zaitugunako, gora zu bedenkatua zu, gorespen zuri hauspezagur eskerrak zuri. Jainko jauna, zeruko errege, jangoiko aita guztian duna. Aintza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Jauna, seme bakar Jesu Kristo, jainko jauna, jainkoaren bildoz, aitaren seme. Zuk entzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Zuk entzen duzu munduko pekatua, entzun gure deia, aitaren eskuinaldean jarririk zaudezu, erruki jauna. Aintza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Zu bakarri santua, zu bakarri jauna, zu bakarri goikoa, Jesu Kristo. Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan, amen. Aintza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Zutik otoitzerako. Egin dezagun otoitz. Jainko jauna, zure eliza salbamen sakramentu egin duzu herrialde guztientzat. Kristoren egintzak salbagarriak gizaldien azkenera arte iraun dezan. Piztu zure fededunen bihotzak eta egizu argiago entzun dezagula mundua salbatzeko lanera egiten zaigun dei larria, herrialde guztietatik familia bat eta herri bat bakarra sor dadin eta hasi zuretzat. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Gero evangelioa entzuteko prestatzen gaitu irakurgai honek, hasiaren barne indarra azpimarratzen. Jesusen berri onak ere beti ematen du bere fruitua. Jainkoaren askatasun nahia gertatuko da gizartean. Entzun dezakua, Isaias profetaren liburutik hartuko dugun zati hau. Isaias profetaren liburutik. Honela mintzo da jauna. Euria eta elurra zerutik jaisten dira, eta ez dira berriro ara itzultzen, lurra ase
ernaldu eta ernamuindu gabe, ereiteko hazia eta jateko ogia eman ditzan. Hala egingo du nire ahotik ateratako hitzak ere, ez da nigana hutsik itzuliko, baizik eta egingo du nik nahi dudana eta beteko nik ezarritako helburua. Jaunak esana, Eskerak zuri jauna. Aziak badu lorgoria, ta horra fruitu ugaria. Deno berriz. Aziak badu lorgoria, horra fruitu ugaria. Zuk zaintzen duzu lorra, gure sase eta apoparoa berazte. Gainezka doa urez zeruko ubidea, zuk ematen diozu gizakiari garia, zu prestatzen lurra. Lorgoria, ahorra fruitu ugaria. Urtea ondasunez mukurutzen duzu, zure lautadak joritasunez azte. Ez eta jori daude landa zabalak, pozez apaindurik mendi moñoa. Aziak badu lorgoria, ahorra fruitu ugaria. Jesusek ereilearen parabola proposatzen digu, jainkoaren erreinuaren jokalegea nolakoa den ulertarazteko. Gure eginkizuna ereitea da. Horixe entzun behar diogu Jesus berari evangelioan. Bihotza irekitzen dugu, onartzeko prest jartzen gera, zutik jarri eta aleluia abestuz. Denok aleluia. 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 Maria Virgina, sinetsi zulako. Beteko baitu jaunak esan dizuna. Aleluia, aleluia,
zurekin. Eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa, San Mateoren liburutik. Baitza zuria. Egun hartan, Jesus etxetik irten eta itsasertzean eseri zen. Eta hainbeste jende bildu baitzitzaion inguruan, txalupa batera igo eta bertan eseri zen. Jende taldea berriz, hondartzan zegoen. Gauza asko esan zien, parabola bidez hitz eginez. Behin batean, atera zen ereilea hasia ereitera. Ereitean, zenbait ale bide bazterrean erori zen, eta txoriek etorri eta jan egin zuten. Beste zenbait ale harri artean erori zen, lurra hundirik etzen lekuan, eta axaleko lurra izanik berehala erne zen. Baina eguzkiak jo orduko erregin zen eta sustrairik etzuelako ihartu. Beste zenbait ale sasi artean erori zen, eta sasiak aztean ito egin zuen hasia. Gainerakoak lur honean erori ziren eta fruitua eman zuten. Bateko 160 nahiz 30. Belarririk duenak entzun beza. Jaunak esana, Etxerak zuria. Atxabaletatik eta beste herrietatik etorri zareten Erromes adiskide maiteok. Gaur agur berezi bat egin nahi diot, oraintxe evangelioa irakurri digun Borjari, ikusten dezuet diakonoa da, ez da apaiza oraindik, baina Xamiel egunean, urretxun bere herrian, oizkoak apaiz egingo du. Eta gurekin daukago gaur, zorionak, Borja, gu zurekin gaude. Hasieran esan zaigun bezala, evangelioa bizi eta iragarri dugu aurtengo 9. urreneko gure gaia. Jesus da evangelioa, eta evangelioa gure kulturan bizitzeko eman zaigu, gaurko kultur giroan bizitzeko. Gure kulturak alderdi baikorrak eta ezkorrak erakusten ditu. Balio handiak irabazi ditu eta beste balio batzuk galdu egin ditu. Eta tirabira horretan bizi da gure garaia. Behar bada, gehien nabarmentzen dena da, jainkoarekiko harremana bizitzeko zailtasun handia daukagula. Dena arrazoimenaren eta gozamenaren esku bai daukagu. Eta horrek frustrazio handia sortu dizkio gure gizarteari, injustizia moteltzerik ez dugu lortu, balio etikoak gainbera doaz eta espiritualtasuna galdu egin dugu. Zer eta nola egin bizigiro honetan, hori da galdera. Gure kultura hau bere baldintzetan onartu egin behar dugu. Evangelioaren ereileak izan behar dugu gaurko gizon emakumeentzat. Atzoko bide eta jarduerek ez digute gaur balio. Oraintxe entzun dugun ereilearen parabolak erakusten digu nola jokatu behar dugun. Hazia arrapaladan botatzea da eskatzen zaiguna. Ez dugu kezkatu behar non erortzen den eta nola erortzen den. Erein, aspertu gabe erein, etenik gabe erein, hori da gure egin beharra.
Era askotako lur moldeak aurkituko ditugu, gogortuak, harriz josiak, sastrakarteak, baina hala izan da ere, haziak beti ematen du bere fruitua. Egin behar duguna da lurra prestatu, lurra xehetu, lurra gozatu. Mariak ederki erakusten digu nola bizi gaur evangelioa. Ez da presizio asko hitz egitea edo jardunbide dirdaitsuak erabiltzea. Nazareteko sukaldean isilian ereindako haziak, isilian eman zuen non nahitan bere fruitua. Orain, ospatzera goazen Eukaristia honetan, jaso dezagun jainkoaren doaina, eta suspertu dezagun gure evangelizazio zena. Gure gizarteari zor gatzaizkio. Senideok, jaunaren gana jo dezagun uste honez, eska dezagun berri honaren poza gizon emakume guztientzat, eta guretzat berri hona gizartean ereiteko adorea. Gure otoitza entzun jauna, gure otoitza entzun jauna. Elizarren alde, bizi diren gizartean berri ona zabaltzeko ardura eta zerbitzu jarrera izan dezaten. Eska dezaiogun jaunari, gure otoitza entzun jauna. Munduko herri pobreen alde, gure euskal gizartearen alde, bakerik eta barne pozik gabe bizi direnen alde, Jesusen berri onak duintasunez bete ditzan. Eska dezaiogun jaunari, gure otoitza entzun jauna. Sufritzen ari diren guztien alde, gaixoen alde, berri onaren hazia garatu eta pozbide gerta dakien. Eska dezaiogun jaunari, gure otoitza entzun jauna. Hemen, amaren inguruan elkartuta gaudenon alde, gure senide eta adiskideen alde. Mariak bezala, gure bizitza osoa erreinuaren zerbitzura jar dezagun. Eska dezaiogun jaunari, gure otoitza entzun jauna. Badakizu jauna aula garela. Emaiguzu zure berri honaren indarra, erori gabe zure erreinua mundu honetan zerbitza dezagun. Arantzazuko amaren otoitzez, eta Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen.
Senideok egin dezagun otoitz guztio batean, jainkoari Elizaren opari hau eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Jauna, zure semearen ekaldi ospetsua mundu guztiaren salbagarri hartu zenuen. Onar ezazu otoitzez dagokizun Elizaren eskaintza hau. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotza, jaunaka dantzagu, eskerra jangoiko gure jaunari. egokita eta zuzen. Egoki da bai eta zuzen, nonai eta beti zuri eskerrak ematea, jauna aita guzti santu, jaungoiko algustidun beti ereko horri. Zuregan dugu bizitze, ibiltze eta izate. Eta gorputz honetan bizi garela ere, egunero sentitzen dugu zure maitasuna. Eta betiko biziaren hasiera ere badaukagu. Eta Jesus hilen artetik piztu zuen espiritua lehen doain bezala daukagunok badugu itxaropen, betiko salbamen gertatuko zaigula Pasko misterioa. Horregatik, guk ere eskerrak ematen dizkitzugu eta zure aintza goresten dugu aingeruekin batera kantatuz. Santu zara bai jauna, eta diren guztiek ematen dizute behar den gorespena, zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, eta Espiritu Santuaren indarrez, zeu bizierazten dituzu guztiak eta santutzen, eta zeu ari zara beti eta beti, zeure herria biltzen, eguzki alde batetik besteraino, opari garbia eskain dakizun. Apalki beraz, jauna, eskatzen dizugu, egin ditzazula santu, zeure espirituaren indarrez, oparitako ekarri ditugun ogi ardu hauek, zure seme Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen. Misterio hauek, berak agindurik egiten ditugunez gero. Berak saldu zuten gau hartan, ogia hartu, eta zuri eskerrak emanez bedeinkatu zuen, zatitu eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazu eta jan guztiok honetatik, hau nire gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan kaliz harturik, zuri eskerrak emanez, bedeinkatu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza data,
Itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, bekatua barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Ogian hauek hartzea, zure heriotza duaikotzen, zurianaren horriak. Horregatik, jauna, guk zure semearen ekaldi salbagarria eta hilen artetik piztea eta zeruratzen miragarria gogoratuz, haren azken etorrera itxaroten dugula, zuri eskerrak emateko eskaintzen dizugu sakrifizio bizi eta santu hau. Begira, jauna, zeure elizaren eskaintza honi, ikusi eskaintza honetan, zurekin baketu gaituen Jesukristoren oparia. Egizu, jauna, zure semearen gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuaz beterik, Jesukristogan gorputz bat eta espiritu bat izan gaitezela. Berak egin gaitzala zuretzat betiko opari. Zure aukeratuekin zerua iritsi dezagun. Lehenengo, Maria guztiz doatsua, Jainkoaren ama Beti Birjinarekin, haren senar Jose Santuarekin, zure apostolu eta martiri santuekin, eta santu guztiekin. Badakigu hauen bitartez, zure laguntza izango dugula, nu nahi eta beti. Gu zurekin baketzen gaituen opari hau, izan bedi, jauna, mundu guztiarentzat bake eta salbamen. Mundu honetako ibilaldian, bete ezazu sinismenez eta maitasunez zeure eliza. Zeure zerbitzari Francisco, gure aita santua, Fernando gure gotzaina, gainerako gotzain eta eliz zerbitzari guztiak, eta zeurea duzun herri osoa. Izan gogoan, jauna, hildako gure senideak ere, eta mundu honetatik zurekin adiskide joan diren guztiak. Arritzatzu bihotzone zeure zeruan. Guk ere sinisten dugu, zure aintzaren zorion betea izango dugula betiko, haiekin batean. Gure begietatik negar guztia xukatuko dituzunean, orduan zu gure jaun hori zaren bezalakoa ikusiz, zure antzeko izango gara, gizaldi eta gizaldietan, beti zu goresten. Jesukristo gure jaunaren bitartez, beronen eskuz ematen dizkiozu ondasun guztiak munduari. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita, Jainko aita guztidun horri, Espiritu Santuarekin batea, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraitu, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita zeruetan zarena, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere.
Atera gaitzatzu jauna gaitz guztietatik. Emaguzu bakea gure egunotan, zure errukiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregetza, zurea koste eta indarra, orain eta beti. Jesukristo gure jauna. Zuk esana da apostoluei, bakea usten dizuet neure bakea ematen. Begira zeure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari bakea, eman batasun. Errege bizi baizara, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea, beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Emaiozue bakea elkarri. Goiko baren bildotza, zuk entzen duzu munduko pekatua. Erruki, erruki, jauna. Goiko baren bildotza, zuk entzen duzu munduko pekatua. Erruki, erruki, jauna. Goikoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko pekatua. Eman duzu bakea. Ona hemen jangoikoaren bildotza, ona munduko pekatuak entzen duena, zorionekoak mai honetara deituak. Jauna, ni ez naiz inor zunere etxean sartzeko, baina ezazu hitz bat eta sendatu. Jaunari kanta ona baita. Kanta dezagun. Jaunari kanta ona baita, haindu handia bere betiko errukia. Une guztitan dezadan jaunari goretsi, gora eta gora nagon beti. Nire harimak jaunagan poza baizik ez du. Apalak entzun eta postu. Jaunari kanta ona baita, haindu handia bere betiko errukia. Esan nirekin jaundita eder dela jauna, gora dezagun bere izena. Jaunaren bilan bilen eta ez alferri, gorde ninduen ez durati. Jaunari kanta ona
gozata ikus, zein den xamurra, jainko jauna. Doatzu argan, gorde dena. Jaunari kanta ona baita, haindu handia bere berriko errukia. Egin dezagun otoitz. Zure mailan parte hartzeak jauna, santu egin gaitzala. Eta salbamenaren sakramentu den elizari esker, herrialde guztiek onar dezatela, zure semeak gurutzean egindako salbamena. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espiritu barekin, bedeinka zaitzatela jainko guztialduna, aitak eta semea eta Espiritu Santu